Kaixo Larrotxeners eta ongietorriak gure After Effectseko ikastaroaren 7. ikasgai honetara. Gaur formak ikusiko ditugu, oso tresna garrantzitsu eta potentea. Betiko moduan konposaketa berri bat sortuko dugu eta ohiko parametroak erabiliko ditugu. Tamaina, segunduko fotogramak, dagoeneko badakigu guzti hori. Orain, bai, iraupena aldatuko diogu, jarriko ditugu, 20 segundu. Orain, bai, listo. Gure lehenengo forma sortu dezakegu. Horretarako, joango gera goiko laukitxo hori daukan botoitxoren gainean, eta hor aukera ezberdinak ikusiko ditugu. Kasu honetan, rektanguloa erabakiko dugu. Hemen, ze kolorekin bete nahi dugun erabaki dezakegu. Eta hemen, stroke aukeran, forma inguratzen duen marraren kolorea eta lodiera erabaki dezakegu ere. Behin ezaugarriak aukeratuta, marrastu dezakegu, arratoiarekin arrastratuz, aukeratutako ezaugarriak dituen forma osatuz. Formek, abantaila handia daukate, edozein momentuan, edozein ezaugarria aldatu dezakegulako. Hain zuzen ere, edozein momentuan barruko kolorea aldatu dezakegu, edo inguruko marraren kolorea eta lodiera ere aldatu dezakegu. Botoitxo hauen barruan, aukera asko ditugu, adibidez, formak betetzeko kolorea gradiente bat izan daiteke, bai lineala, bai radiala. Eta hemen, aukera askoz gehiago ditugu. Gradienteen koloreak nun hasi eta nun bukatzen duten aukeratu dezakegu. Erdiko kolorearen luzeera eta anguloa ere aldatu dezakegu. Eta noski, gradientearen kolorea ere edozein momentuan aldatu dezakegu. Bai hasierakoa, bai bukaerakoa eta hemen sakatuz erdian ere nahi bezain kolore sartu ditzazkegu gradientea osatzeko. Goiko botoitxo hauek, transparentzia aldatzeko balio zaizkigu, bai hasierako balorea eta gradientearen bukaerako transparentzia balorea aldatzeko ere. Ikusi ditugu hemen goian dauden botoitxoen erabilera formak aldatzeko, baino nik normalean ez ditut erabiltzen. Erabiltzen ditut hemen agertzen diren aukerak. Timeline bertan, formen triangelutxo honetan sakatuz, aukera pilo bat agertzen zaizkigu. Eta hor, modifikatu ditzazkegu formen propietate gehienak. Adibidez, borratu dezakegu daukagun gradiente erreien hori, eta hemen, add edo añadir, fill edo relleno hori, automatikoki kolore gorriz jartzen zaigu, baino kolorea aldatu dezakegu edo zein momentuan. Eta gauza bera gertatzen da stroke edo inguruko marrarekin. Goazen orain fondo bat egitera formak erabiliz. Horretarako eskubiko botoia sakatuz egiten dugu new shape layer edo forma berri bat sortu. Beti goiko geruzan sortuko dugu eta arratoiarekin arrastatuz behan jarriko dugu fondoa egin nahi dugulako. Errektangulo bat sortzeko egiten dugu add edo gehitu eta ze forma nahi dugun aukeratzen dugu. Kasunetan rektangulo bat eta bertize edo ertzetatik arrastratuz egin dezakegu nahi dugun neurriko forma. Truko, kontrol tekla sakatuta mantentzen badugu, proportzionalki haunditu edo txikituko ditu vertikal eta horizontal proportzioak. Eta maiuskulak sakatu ezkero, karratu perfecto bat tamaino ezberdinetan lortuko dugu. Guk errektangulo normal bat nahi dugu pantailaren tamainakoa. Eskuz marrastu dugu eta orain gehituko diogu rellenoa. Automatikoki gorria jarriko da, baino hemen sakatuz edozein kolorea aukeratu dezakegu. Gradiente bat nahi badugu, orbean aukeratu dezakegu edo lehen egin dugun bezala goiko botoitxorretan sakatuz aukeratu dezakegu. Koloreen eta transparentziaren aukerak hemen bertan aldatu ditzazkegu. Guazen fondo bat egitera kolore ilun batetik urdinxka argi batetara.
Gero, hemen ditugun aukerak aldatuz, mugitu dezakegu hasierako puntua, bukaerako puntua, eta horrela anguloekin jolastu dezakegu ere. Horizontalki eta vertikalki koloreen iturriak mugituz. Guazen gure degradatu horretan beste kolore bat sartzera. Horretarako, linea honetan, erdian utziko dugu kolore argia eta kolore ilun berri bat hasieran sartuko dugu. Orain, hasierako eta bukaerako puntuen kokapena mugituz, lortuko dugu goiko partean eta beko partean kolore ilunagoak izatea eta erdiko partean kolore argiago bat. Guazen orain erdian daukagu errektangulo hori modifikatzera. Barruko kolorea erabaki dugu, baino inguruko marra kendu indugu. Add stroke aukeran sakatuz, sortuko dugu berri bat. Orain kolore beltza aukeratuko dugu eta loditasuna handituko dugu. Fill edo relleno aukera selekzionatuta izanda borratzen badugu, barruko kolorea desagertuko da. Borratu esaten dudanean da supr edo delete teklari ematea. Orain, marraren loditasuna handituko dugu eta kontuan hartu behar da parametro guztiak animableak direla. Orduan, lehenengo fotograman keyframe bat sartzen badugu eta hemen beste bat sartu ezkero, animazio bat lortuko dugu. Guazen pixke bat azkarragoa egitera. Horretarako mugitzen dugu bukaerako keyframea eta badaukagu efekto grafiko kurioso bat. Errektanguloaren tamaina aldatu daiteke ere eta noski animatu daiteke ere. Kasu honetan esku sartuko ditugu baloreak karratu perfekto bat izateko. Guazen orain efektu batzuekin jolastera. Adibidez, Dream Pads aukera hau sakatu ezkero, jolastu dezakegu marrazketaren agerpen eta desagerpenarekin. Parametro guztiak animableak direnez, oso erreza da agerpen eta desagerpen baten animazio bat sortzea. Hementxe daukagu. Azkarregi dijoala iruditzen bazaigu, beti aukeratu ditzazkegu fotograma guztiak eta alt-tekla sakatuta mantenduz, arratoiarekin desplazatu eta keyframeen arteko distantzia zabalduz iraupen gehiago eman. Orain, abiadura mantsoagoa dauka. Guazen beste efektu bat sartzera. Adibidez, izkinak biribiltzeko aukera hau. Ikusten duzuen nola automatikoki izkinak borobildu ditu, baino baloreak handituz, borobila asko handiagoa izan daiteke. Eta orain, animazioa martxan jartzen badugu, efektu bitxia lortzen dugu. Kontuan izan, formen propietate guztien ordena oso garrantzitsua dela. Hemen daukagu izkinak borobiltzeko efektua, desagerpen eta agerpenaren efektuaren atzean, baino gorago jartzen badugu, efektu guztiz ezberdina lortuko dugu. Orain, ertzak lehenago borobildu ditu eta agerpen eta desagerpena guztiz borobildutako forma baten gainean egin du. Ikusi diferentzia. After Effects-eko formen mundua amaitezina da, baina bukatzeko gaurko atala guazen beste bitxikeri bat ikustera. Hemen, stroke edo marraren aukeren artean, daukagu marren bukaera nola nahi dugun erabakitzeko aukera. Hau da, bukaera borobila edo laua izatea. Baina orain ikusi nahi dugun aukera, hau da, dashes edo puntitoak sortzeko tresna. Hemen, gehitzeko ikurrari emanezkero, agartzen zaizkigu bi aukera. Dash edo gidoiak eta offset edo desplazamendua. Baina berriro eman ezkero, gap aukera hau edo espazio edo tartea aukera agertzen zaigu. Eta ikusten duzu hau mugituz, daukagun marra pasatzen da tarteak izatera. Hau da, segmentu ezberdinetaz osatutako marra izango da. Eta hemen aukera asko ditugu.
segmentuen arteko espazioa handitu edo txikitu dezakegu, tamaina eta lehen aipatutako marraren bukaerako forma aldatuz, marrak izatetik puntutxoak izatera pasatuko da. Hobeto ikusteko, borratuko dugu agerpenaren efektua, delete edo suprimir teklari emanez. Puntutxuen efektuak ematen dizkigun aukerekin jolastuz, efektu ezberdinak lortu ditzazkegu. Eta noski, animazio bereziak ere lortu ditzazkegu. Marraren segmentuak puntuak izan daitezke edo linea zabalagoak. Eta lineen tarteko espazioa ere zabaldu edo txikitu dezakegu. Honek ematen digu aukera pilo bat, efektu ezberdinak eta animazio ikusgarriak egiteko. Hurrengo atalean, tresna potente honen inguruan gehiago sakonduko dugu. Ordura arte, mil esker zuen arretagatik eta laister arte, larrotxeners!